Hacer tu pedido online en Telepizza es mucho más fácil y cómodo. Te lo llevamos donde quieras y tienes el triple. 3 medianas por 7 euros cada una. Pide tu pizza favorita en telepizza.es. Ekainaren amabostean, etorri denok zubietara, Realeko Fundazioaren festara. Ondo pasatzeaz gain, Aspanogi elkarteari lagunduko diogu eta. Bueno, animo zeintxese eta etorri zeintxese, Ekainak amabostean, Realan Fundazioan egunera. Ondo pasatzeaz gain, seguro Aspanogi elkarteari lagunduko zezula. Ekainaren amabostean, etor zaitezte Realaren Fundazioaren egunera. Ondo pasatzeaz gain, Aspanogiri bultzada bat emango diogu. Apa lagunak, datorren ekainan amagustin, etorri zubieta eta gozatu Realeko Fundazioan egunaz. Eta ez aztu, Aspanogin aldeko egune dugu adala. Bueno, espero eta ekainaren amagustean zubietara etortzia, Realaren Fundazioaren egunera. Eta bueno, danak espero eta ondo pasatzia eta Aspanogiri laguntza matia. Ondo segi eta ondo pasa. Vengan este 15 de junio, que es el día de la Fundación de la Real, a pasarla bien, y apoyar a la Fundación Aspanogi.